Somos las personas que viven en la etxebizitza comunitaria de Errenteria. Y bueno, queríamos hacer este vídeo para mostraros en qué consiste nuestro proyecto, que está pensado para facilitar la emancipación de la gente más joven. Proiektu hau sortu zen Oreretako gazteen artean behar bat identifikatu zelako, eta behar hori izan zen emantzipatzeko ezintasuna. Ezintasun hortatik hasi ginen udalarekin elkarlanean prozesu parte hartzaile bat egiten, non gazteek gure proiektua sortzen hasi ginen, eta bertatik sortu zen proiektu hau. La vida comunitaria que tenemos aquí pues constaría de tres apartados. Uno sería meter las horas comunitarias, que ayudan a contribuir a mejorar la ciudad de Errenteria, luego a utilizar nuestras zonas comunes y también está pensado para entablar relaciones diversas entre todos los jóvenes. Konfinamendua etxebizitza komunitarioan errezagoa egin zaigu, gure arteko harremanak sendotu ditugulako, azkenean 12 pertsona gara eta gure artean harremandu gara eta bakardadea ekiditen saiatu gara, eta baita proiektuari denbora eskaini diogulako eta proiektua mamitzen aritu garelako.